Kaixo lagunak, gaur ogitarteko exotiko bat ingo dugu. Gambatxokin, alioli bat berezi ja siratxakin, wakamekin, eta ikusiko duzue. Igual gaurko gonbidatuei gambak ez bazaizkio gustatzen, baseo ze berezia ingo dio. Jarriko dugu hementxe, botako dugu gatza magikua, eta bat, biru, rast! Ai, ama, zei bate ondo. Ez ditutiz magikoak esan, egia. Hemen mirri hontzan da esan zin, esan behar gendula. Ba, guantxe, goatzen nahi zuzet. Katxirri miliputxi, katxirri milipa! Za! Me katxiz la amar. Bertan bera utziko dugu. Gaurko gonbidatu amagoa da, eta be, esango jo untxia nahi badu, untxiatea desala. Kaixo lagunak, eta Eleder, ongi etorri, zer modu zabil? Oso ondo. Ondo? Bai, magin aldegi segura janari jakin. Bueno, ez. Ez? Baina, bueno, saiatu bai. Saiatu bai? Lortu ez. Ez, me katxiz la amarro gula batzuk angula bihurtuko baituan, aberastuko gintuan, Bai. Ai, ama. Zertan nahi zabila, zer magia mota ititu ba? Bueno, momentu enten egiten dugu eszenatokiko magia edo agertokiko magia handia, eszenatokikoa. Eta familia guztien entzat egiten dugu, bai adin guztien entzat, eta holan herrietan egiteko, eta... Ze, bueno, basegia gainera histori berriakin atorrela, eta herri biliko aizela, bueno, ibili aizela uda guztien. Eta, bueno, guantxe egiten bai magia desagertzeko kapasa aiz? Bueno, gero igual programa maieran igual, ez? Hobeto, bestela saio gabe gatuko gaitu. Ondo, abili. Bueno, ogitarteko jatearen abila alaiz. Bai. Hor bai. Eta otarraizken ez, ganben ogitartekoa sekula janaldek? Ez? Bueno, gaur ringo jau, gambatxokin, ikusiko zuekio alioli berezi bat siratxakin, wakame eta tomate eta gazta eta danetik botako zio, eta aldi berian, magia bat ite iguken, da ondo pasa. Ados? Ados ba. Venga, jauna, ongi etorri, eta adilaunak zaio bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta Eleder garatuko jat, pausuz nundi noa ibiko gaituken, ogitarteko egiteko garaian, bale? Bueno, ogitarteko egiteko, hemen ekarri dugu ogitea, ekarri dugu briotxo bat, dala esnik gurinak indako ogi bat, xamurra, bakeo oskada eharrak emateko, eta goxo sartzeko. Ingo deuna da, aurrena zurituko ditugu gambak, ateako ditugu gorputzak, txukun jarreko ditugu, eta ingo ditugu alajillo. Batzui pixkatekin salteatu, bertara botako dugu txakolin tanto pare bat, bueno, txorrota txiki bat, eta gero ingo dugu krematu gurinakin. Ingo dugu saltxatxo bat ola goxo-goxua, eta hoi gutxi balitz, piperrautza pixka batako zio, ikutu bat emateko, bale? Hoi izangoek oinarria, eta hoi jungoa ogitartekoan oinarrian. Eta gero ingo jaunaek, hemen maionesa ehar bat, bueno, alioli ehar bat kasu honetan, baratzuri ale bat hartuko dugu bai, berta botako dugu, siratxa botako dugu pikante puntu eta sustantzia eukitzeko, hemen dakau ospina, arrautza, kilorea, botako dugu gatza, birrinduko dugu, eta emulsio bat dingo dugu. Eta hori, ogitarteko irikitzen dionean, emango dugu bai behian, da bai goian, pixka, tamainan pasatu gabe, bale? Gero jarriko ditugu gambak bertan, eta hemen dakau wakamia. Wakame dala alga bat oso goxua gaur egun oso modan dao, eta oso eharra da bai osasunantzako eta danantzako, jarriko jau pixkat, hemen dazkau kakaboete batzuk salteatuko ditugu sartean gatza pixkatekin bai kurruskari batzuk topatzeko ogitarte barruan, aguakatia jarriko jau, tomatiare bai, eta gero hemen dakau burrata bat bai barruan jarriko jaula goxatzeko. Ados? Jaten ona alaiz. Bai, jaten... Danetik jate aldek. Bai. Ona, hala gustatzen zaitek. Bueno, lan bat jarriko egit, a ber, zerrekin jarriko aiz martxan. Sekula zuritu alditu gamba batzuk, gordinik. Pregituta seguru, baiet? Bai, gordinik ez? Ez. Bai, gustatzen zaitek, hortan jarriko itorgun. Ona, behituzak errexadek, Berdin adek, pixkat pringozuagoa, baina historia berdina izangoek. Inberdeken adek, buruak endu, hemen botako ditu buruak eta azalak, eta gu beti hori etxean gordite jau. Zertako, bihar raizopan bat oso zein bihar baek, o igual bihar batu arroz bat eta ez dakazu salda, horrekin urakin ireki tipulila batekin, eta tak, buruak eta gordin goitugu. Hemen ingozuna da, buruak endu,
besteik gabe, gero jungo zea azal guztik entzen, eta azal guztik enduta dazkasunean, niko leite jo, trat, gio hemen pixkite bat iteziot, eta ja teiteat. Eta hemen ere bai, tripako hauek arteatzen baizkio, hobeto. Vale? Eta hola txukun, hola xeutziko ditutenak, vale? Venga, oire kontu, ni batzu jagarbitzen jungo nauk, eta hemen inbierdi usukaldian, da mingaina bai aldi berian, vale? Ondo. Bueno, Eleder, kontatu iguk, bueno, gure txian famatu gaiz, baki guazenen ibilia izela eta, buru belarri, ni bi seme alabaz eskat txikiak eta horregatik gaiz, gure txianen etzako famatu gaiz. Zezan bernian, baina guain ator, histori berri batekin, ez da, ire proiektu hau, herri ibilia izen hau, kontatu dugu zertan datzan zehazki. Bueno, da, Leder Magoaren ikuskizuna, ez? Niri ikusten zaite antzestea, eta bueno, antzerki munduan ibilia naiz ere, eta magiarekin ere lotura zuzena izan dut txikitatik. Orduan hasi nintzen, hori, adibidez txirugarren mailan, ez? Eta kasualidadez, ez? Ikusten telebistan, bai beti kultura sustatzailea izan naiz, eta kontsumitzailea ere, eta ere, bueno, gurasok ere izan ditut, ez? Pixka kontsumitzaile, tetioa naiz, kaleko ikuskizunak ikustera, eta halakoak, ez da? Eta noen imaginatzen nire burua, ez, mago bezala, edo ikusten nuen, bai, antzerki munduan, edo showaren munduan, zirkuan. Zaiaek ogibide bezala ikustua, ez da? Bai, eta azkenean, ikusi nuen batean, zegoela, magia, internet eta ordenagailuz ikasteko modua, eta hortik hasi nintzen gauzak ikusten. Truko danak kontatzen izkile? Truko danak esate izkile interneten da hola? Bueno, neurri batean bai, eta hortik aurrera ja zailagoa da. Ireka guzimarek, ez da? Badakit daudela gainea emagun eskolak, kursuak, oza, dala zerbait, igual hemen ez dala inezaguna, baina atzerrian daleku batzutan oso... ospea handia eta indarra handia dakala, ez da? Bai, magia ikasteko berez, badago autodidakta bezala, gehienok bagarela autodidakta, eta nik uste azkenan... Artista pixkate bai izan behartzea, ez da? Show munduan, pixkatola, Bai, eta ikasteko gero trukoa esaten dela ez, edo jokoa, bai horrialdeak edo dela web horrialdeak, interneten, eta gero liburuak ere, gero DVD-ak, ez, fisikoki, baita ere. Eta zeinik izan ditu giretzako ire referentiak, zeneik izan ditu gire, esan dekena, ostras, honek itisik, honek trukuak, honek utxun ditu eta usteziako, txikitatik ez dakik jarraitu bak, eukiko baten bat hor gustatzen zaikena. Lehenengo referenteak izan dira mago euskaldunak. Ez daude pila bat, baina, denok ezagutzen dugu Txan Magoa. Txan Magoa, bai. Txan Magoa ere, artista hautza. Telebistan, kasu honetan baita ikusia. Eta gero Tor Magoa ere, gaur egun Bizkaia aldean gehiago ibiltzen dela, eta hiru txulon ere egon zela ez, halako programa egiten. Eta atzerritik zein izango ditu gire mundu mailan ikurrak? Gusten zaizkit normalean eszenatoki edo eskapismo eta halako gauza handiak egite dituztenak, eta izaiteke adibidez David Blaine, ez, edo Copperfield, denok ezagutzen dugu Copperfield, eta gero eskapismo mundua baita ere Houdini denok ezagutzen dugu ala mitoa, ez, baina bai halakoa dira. Eta zein gustatzen zaizkik, esan ditu gutxo gara zein gustatzen zaizkik, baina zeitia gustatzen zaizkik, etxekia gustatzen zaizkik horiek, txapeletikan usuak ateatzi izkilenak, edo labana sartu tatea iteienak eta biziki atzitukenak, edo zein gustatzen zaizkik gehien. Bueno, jokorrek badira, oso handiak dira gaur egun ez ditut egiten, lehenengoten oso garestiak dira egiteko, kristongo... Ekipamentua biharrek ez da? Bai, asko. Gaur egun egititut, ertainagoak ez, esate baterako, bai, hori da. Eta adibidez, ire ikuskizunetan ze topatuko jau, laban horiek topatuko jau, animalek topatuko jau, ze topatuko jau hor. Ez, animaliekin egia esan ez dut inoiz zer egin, gainera, saiatu nintzen uxo bat izaten eta, utzi nuen, libre utzi nuen. Bai, pena bat egit eta gainera... Bai, ez gila esan animalekin beti olako gauzak itia ez da... Baina, gaur egun, hori, saizona, pixkat truko ertainagoak, zapiak, kaxak, umentzat gehiena. Eta gauza koloretsuak, handiak, ikusgarriak, eta pixka dinamikoak. Esan dezuna umia bezala, zure ikuskizunak umetan oinarrituta daude, famili giruan ikusteko aproposak dira, helduek bai juten dira bakarrikan. Bai, berez adin guztietarako ikuskizuna da, baina gehien bat umeak izaten dira etortzen direnak, orduan ezkenen baita ere pentsatuta dago haientzat. Baina, nagusiak helduak ere... Zenbat iraute uzue ikuskizun batek? Ordu bat gutxi. Ordutxo bat, ordu bat. Bat, ordu eta piku, asko hitz egiten
gustatzen dut, beraz, gustatzen naiz. Ingaina asko mate jo. Bai, asko. Magia baino gehiago. Bai, egia esan entretenimentua gazteria. Ez magia, bai, bueno, aitzaki badek gure hemen sukaldia bezala, ez da? Bai, niretzat magia ez da bakarrik jokoa, nik beti esaten dut, azkenan aktoreak ere bagara, eta ez da gauza txarra, azkenan papera da, ez misterio puntu bat emoten diogu denari, eta azkenan historia kontatzea da, ez, eta hortik, antzerkiare egitea. Vale. Eta hor, bueno, nik sukaldiakin konparatuta o antzekotasun bat eman da, ez dakit zu dazkasun zure trukoak, bak zugu sukaldiak esaten duen bezala, hau gure platera da, bai, baina gatza botazio pixka berren, dake botazio wakame pixkat, eta nire ganatu indiat. Ez da horrantzeko zerbait izango, ez da trukoa ituk, eta gero igual ire ikutuak ematizkiok, o bakak trukoen bat ikasmatutakoa. Bueno, asmatzea beti da zaila, ze gaur egun esaten dugu dena asmatuta dagoela, ez? Baina asmatzeana, bueno, inspirazio bezala zerbait hartzea eta zure egitea, esan duzun bezala, bai, badut zerbait, adibidez, guazenekin lotutako zerbait ere badaukat, eta adibidez, esan duzu, ez, lehen entzut dut hortik, satorra eta, ez, pertsonaiaren izena dela, ez, edo, bueno, mote antzekoa, ikusi zuenan adibidez, sator batekin magia egiten dugu. Bai, satorrak hartzen du karta, eta udan zer, umek ikusi dute. Eta, bueno, azkenan, truko klasikoa da, ez, beti adibidez egiten dela, hartu ezakite aizkora bat, hartu zerbait alan ezakite arriskutsua dela edo punta duena, ez? Eta bota airera, hortik hartu karta airean, ez? Satorrak egiten duena da, kasu honetan, bota airera eta satorrak hartzen du. Beraz, bueno, ez berdina da, baina berez, funtsez, berdina da azkenean, ez? Ire ikutu eman, da ire ganatu eta pixkat ire terreno eman, ez da? Bai. Bueno, eta Leder, ik baldaki zer dan wakamia, baldaki zer deken hementzekaun algau. Ba ez, egia esan ez. Zuna daukat, baina ez, dut probatu ez da... Ez sekula jan ere ez, ez? Ikusiko zegauzago xuegen, eta bueno, inkesta bat indi jau kalian, erreportai bat, eta ea jendiak zezateun eta ezautzen wakamia. Guazen kalea. Badakizu zer den wakame alga? Ez dakit. Ibeiek ezke baka. Bai, uste dut, bueno, japonear hori jatetxetan eta hola berdezka den alga hori, ez da? Bai, uste dut bai. Wakame alga? Ez dakit, algak eta guakamoleak horrelako nasketaren bat, edo? Ez, zer da? Esango jazu edo? Japonesa zuga daritza? Bai, teriyaki, sushi, ramen japonesa alda, edo korearra. Bueno, baina zerbait, bai. Badakizu zer den wakame alga? Wakame alga? Nik ez. Ni ere ez. Zer, entxala egiteko algaren bat edo, ez dakit? Pokean ez dute hau sartzen? Bai, hor kristo poke honak egite dituzte, bai. Kasualidadez ni gastronomian ibiltzen naiz pixkat eta asko erabiltzen den alga bat sushi egiteko eta bueno, gaur egun beste plater batzutako bai. Ez dakit zer da, proiektu berri bat edo zer da? Kultura asiarran edo batetzen dena janarira, ez? Algatxo bat, beltza edo lako zerbait, batzutan deshidratatua edo gordini jan daitekena? Ez, ni idea. Eta gustatzen zaizu zuri? Bueno, ez da nire plater, ez da, zaporia ere ez da nabariena, baina bai, bueno, beti aportatzen du zehose berria eta investigatzea eta sabore berriak erabiltzea ondo da. Neri japonesa ez zait gustatzen. Ez. Japonesetara egia da jo naizela, baina ez ditut olako gauzak asko gustoko. Bai, oso gozoa dago. Bai, jartzen duten saltzakin eta hola asko gustatzen zaigu, bai. Eskatzen dugu normalean. Igual ikusita, bai, baina ez dakit probatuta akaten, Zait gehiago gustatzen, egia esan. Wakamea zait bat ere gustatzen. Kriston nazka mateit. Nazkagarria, eta tekstura ere bai nazkagarria. Ai ama, bastante triskantza, da jendia batzuk ezautze zuen, baina gehiengoak ez, Egia esan, da, Japoniatik datorren zerbait, kaltzio eta potasio asko daka, eta asko erabiltzeko, gaur egungo pokeboloietan jartzen duen da, beti lagungarri bezala juten da hor, eta hogitartekotako arroz pixkatekin, egia esan, probatu ezekula? Ez. Galde daztatu. Oso xamurra da, aragitxua, eta gaine etortzen da prestatuta sesamo pixkatekin, piper pixkatekin, batzutan tipula pixkatekin. A ver, nipia gustatzen zait. Atun gordinan gainean pixka gartzeko, oso gola.
Egia esan, oso goxua dek. Jandek sekula, igual pokebole batean nola nahi gabe igual. Sonatzen zait, bai. Bai, eh? Bai. Egia esan, Zaporea, bai. oso ona da. Eta gaina esan duen bezala, indarrasko mate, osea, balekua. Bueno, hemen nahi geha, hau esigortzen nahi geha, pixkat, ezetasunak endu dio, eta goingo dio, olio tantoa bota eta gatza pixkat. Pixkat prejitzeko, eta gero gatzan puntu hori ere bai somatzeko bertan, bale? Bueno, eta jarraitu behar deuna lan egiten, ganbatxo gordak hau txukun, ingo deuna da, aguakatia garbitu, bale? Ikingo jakenek aguakatia garbitu, eta nik tomate garbitzen juguno, bale? Sekula garbitu aldeko aguakatia? Ez. Ez? Ona. Bale, ba. Bueno, hartu zak labana bat, eta intzak buelta guztian, ezurra sekak erdian, hola, borobilear bat. Orduan inberrekena, markatu gola, ezurreaino, bale? Eta gero itek, rast, tatea egiten deko, bale? Hori lehen nabeziziko urratza. Gero esango ja, nola ezurrak endu, eta gero goialakin atako ja baragila, bale? Venga, oire kontu, eta nik honekin ningotena txukun, asaldan ekenduko jot, mamilak asiak enduko izkot, aragila garrilako deu, ogitartian sartzeko. Bueno, eta, Eleder, zuk, ikuskizunetan, jendeak parteaz zeu zurekin da honian, edo nola montatzituz ikuskizun hauek, a ber, nola Bueno, dijoaz? ikuskizuna da nahiko parte hartzailea, eta bai, saiatzen naiz beti joko bakoitzean, voluntarioren bat, edo laguntzailearen bat izaten, eta bai, normalean animatzen dira, gehien... Hasian inorrez, da gero dana batea, bakotean nien, nola izatek, Lehenengo voluntaria beti da usartena, ez? Bai. Bilbota, nik, zu, Venga, aurrea. Gero ja denok, barrura. Eta bai, helduek ere, ez? Bai, Eta zein arazten diok publikoa igotzen dien holtza gaina? Ze, irekin magiakin arazi, o behar ekitea magia eta parte hartzen dute, o... Bo, nire intentzioa... Edo ridikuloan usteitu? Nire intentzioa da, beraiek ere sentitzea mago izatea ez dela hain zaila, ez? Eta haiek ere sentitzea pixkan mago, eta ikustea edo sentitzea haiek direla jokoaren egile eta ikuskizunaren protagonistak. Eta adibidez, adibidea jartzeko, nola jatu bitu, hori truko bat, Bizak, Kontu zibili berdek, Baina inberdio golpe seko bat hemen. Tak, eta itekenia sekoa gurutzatu iten dek. Eta guain, inberdekenia egonekin, atea. Asaletik asalan kontra junda, ateite jo, bale? Venga, ire kontu. Oso. Eta adibidea jarri zan, nola iten ditu behaiek magoin arazi, o behaiek parte hartu arazi zue joko horietako batian? Bueno, ume bati adibidez, barita, txanoa jantzi, eta mago bezala, ez, jarri, ez, irudia edo. Eta, gero, berari esan, ez? Esan hitz magikoak, hurbildu ez dakit elementura objektura eta ez dakit astindu, edo ez dakit ikusi zerbait du barruan, eta pixkataiek ere, egitea mugimendu horiek, ez? Bai, edo publikoan konplizia izatia jakiteko ez dagoela zerbait, o jakiteko ez dagoela, edo? Azkenean ni naiz, narratzaile bat, hor dagoena, nire jantziarekin, ni naiz magoaren figura egiten duena, eta haiek dira egileak. Nik bakarrik zuzentzen dut pixkat, ez? Baina hori mago izateko, pixkat jaio inbiardek oin aldek, zeatikan hor askarra izan biardek, ez bisila izan bere, jendeak ez di kontuatu berrik, zoz izateken nien hemen gozkoak inzaiteken, ez da? Hor, habilidade asko biardek, ez da? Habilidadea behar da, eta nik uste dut bai izan behar duzula, talentu pixkat, baina ez da jaiotzez bakarrik izan behar duzula. Bizitza guztian bezala landu inbiardek, ez da? Bai, landu behar eta esperientziak ere asko egiten du, eta orduak sartu behar dira, eta batzuetan magia bat, era bat egiteko, behar da, denbora gehiago. Adibidez, nire magia pixka familiarragoa, baina magia beste modalidade batzu daude, non sartu behar da egunero, askoz gehiago. Bai, hasian izan behartzea, artista bat, eta dinamika hori sartu behar zugur putzian, bai, nahi gabe ateatzeko, ez da? Bai. Bueno, nola bilo horrekin? Ezin jo, oso ondo, oso zoikan ateadek, bestiai berdinen jok, eta xerretan nintzako horrela, bale? Xerretan ningoek, eta gero platerrontan jarriko, gero ogitartian barruan sartzeko. Bale, oso ondo. Bale, eta horra adibidez, basekiat aktore lanak inditukela, eta holako historik bai jenden aurren itzeiteko, eramateko, gidoia, jenden aurren mingaina jondo, berdiok horre bai, ez da? Azenia magia ondo iten bai, baina mingaina tristia balin bakak, ikuskizuna aspergarria itek, ez da? Bai, magian hasi nintzen arrazoietako bat da, baitare, komunikazio arloarekin egon naizela oso lotua beti, ez? Eta beti gustatzen zait, ez dakite, beti bozera maile lanak, edo talde batean beti azaltzen duena izatea, eta aurkezpenen munduan ere aritu naiz, baita ere magian azkenan egiten duguna da joko bat aurkeztu, ez? Orduan, nik kazetaritzako ikaslea naiz baita ere, eta nire burua baita hortan ikusi dut beti, ez? Eta aurkezle lanetan, ze gauza aurkeztu dituzu, zelan indituzu?
Bueno, tokatu zaitanetarik, bai adibidez, herriko jaietan playback bat aurkeztea edo, zerbait jaietan, edo adibidez, zientzia arloko ekitaldi bat. Eta zientzia dominatzen dek edo... Bueno, gustatzen zait, asko ni oso frikia naiz, oso askoekin, zientzia, teknologiarekin, ni ditut pila gauza. Eta, bueno, aurkezle lanak azkenean dira interesa lanak esaten dut, ez? Beti interesatzen zaizula, jorratzen den gai hori, eta aurkezle izateko izan behar duzula barruan, jakin min bat edo jakin nahi bat, gauzak ikasteko, etengabe. Orduan hori da nik uste eta aurkezle baten Claro, azken intriga jarri eta jendia eta behirtzen da honei, intriga hori erakutzean hasi, ez da? Bai. Onda. Bueno, eta Leo, lehen urtean ninituen urratzake bai, horrek famatu indizu, ez da, umen artian behintzat, ez da? Guazenen, ez da? Bai, nire lehenengo lan profesionala da telebistan aktore bezala, Euskal Herri mailan esaterako, ez dute aurretik ez duen ezer ere horrelako egin ez, bai labur betrairen bat, edalako gauzak egin ditut, baina holan fikzio arloan, lehenengo lan potentea izan da, eta bai, potentea... Zemuz moldatua, zemuz izan dek, errezea izan alde berta sartzea, badak ikastin batzuk pasatzea tokatu zaizula, ez da iristeko bertan, ez da? Bat baino gehiago, eta urtero badago kastina, eta nik egin ditut kastina ikotxo urte askotan zehar. Ez nintzen lehenengoan sartu, eta saiatu nintzen bai bat alditan, eta ez da erreza, Zu jarraitzen zenun guazen txikiago zinanean, gustatzen zitzaizun, zu nahi zenun bertan egon, edo nolatan zehatikan juntzinean kastinetan, nahi zenun... edo zerbaina zenunin. Bai, sartu nintzen, nire intentzioa zen hortan ibiltzea, badelako gaur egun Euskal Herri mailan dagoen, telesaik, nola esan, arrakastatxuena. Eta, hori, nire intentzioa hori zen, ez? Baina, guazenen zalea banintzen pelikulan, atera zenean bere gunean jaudela asko, eta lehenengo telesaietako lehenengo atalak ikusi nituen, baina, gero hortik aurrera galdu nuen pixkate Arilla. Bai. Gero bueltatu nintzen, kastinak direla medio, eta, hili nintzela... Zemuzko urtia pasa ezu, horre, esaten udara gogorrak izaten dira grabaketa horiek, ez da? Nik kontatu digunez, Badira. Ze dira, uda osoan intentsua, ez da? Pila bat ordu, sartu behar, gidoiak ikasi egun batetik bestera, baita ere, askotan ez dakizu horrengo egunean zer egingo duzun, eguraldia dago, ez dakizu eguraldia ona edo txarra izango baden, hainbat gauza daude. Eta koreografiak, dantzan, nitanak ikasi dute, konduza, kompoza, nanaz eskindik, zea. Jo bilen artean ningo jauna emak bat. Vale, erki. Eta hori, oso goizan altxatu, gero etxera itzuli nahiko berandu, baina, azkenen lagunekin zaude, familia ederra sortze duzu, haiekin ere, lagunak dira, bai telesaian fikzioan eta gero realitaten ere, eta nik esate beti, Basakabi ez dela bakarrik fikzioko udalekua, baizik eta errealitaten Basakabi gure arteko harreman polita da, eta mantentzen dugu gaur egun. Zeona. Hau botan nahi nitu, baina koloria eman dio, batzuak hemen dazkat, baina pentsatu berukaera ningoetela, zeatikan guantxitin bai, gio igual lehortu ingo zaizkigu, eta beranduago botako ditut, eta gio ingo nazketa hori momentu batian iten diata. Hemen ondo hau kenduko iten mendikan, hau ere bai, bueno, eta telesai horrekin, telesaiak alde batea utzi dituk, edo nola bil historia horrekin? Hemen lagan nazu horiek, abokatia, bai. Momentu enten, guazenek jarraitu bat du bere bidea beti pertsonai berriekin, eta berraitu du plantilla nahiko txo, eta, azarotik aurrera, supostat berriz ere, martxan ibiliko dela, eta nire kasuan, Aktore moduan beste lanen bat edo bakak esku artian, edo... Saiatzen naiz, zerbait ateratzen bada, hor nago kastinak egiteko, eta kastinak egite dut beste gauza askotarako, baina, mundu zaila da, eta, nik beti buruan ditudan ez hainbat gauza, bai komunikazio arloan, interpretazio arloan, ez da nire lehenengo helburuetakoa, ez? Etortzen bada, ongi etorria izango bat, eta gore askokin hartuko zula, baina bestela, beste gauza batzu ditut, eta, zenbat ikuskizun ditugu dara honetan, adibidez, nire proiektu berri honekin? Aurten izan da nire udarik potentena, esate baterako. Esango nuke izan direla 12 ikuskizun eta gero beste 2 egin ditugunak pasadan astean, irailaren aste honetan, eta, bebeli naiz bauda osoan zehar, herriz herri. Neguan proiektu honekin lasaiago ibiliko baiz, o neguan ere bai emango joke gurra? Neguan beti erlaxatzen naiz bai ni, bai jaiak, bai denok, ez dako egiteko askorik, baina, nigatik beti, jarraituko dut noski, baina bai egia da,
maiztasun gutxiagoarekin izango dela. Claro, Segurazki. Bai. Vale, oso ondo. Bueno, nebek, trapu esi emendakak, eskua garbitu eta pixka tabla garbitu ere bai, bale? Vale. Oso ondo. Eta Eleder, adibidez, hiri ikuskizunak zematen dituk? Herriko plazan, Zauzko Maleko jan, edo sinema aretotan, edo nun ematitu gehienak? Normalean kalean dira, ze nik beti kalego ikuskizuna ditzen diot, eta bueno, bai, gehienak izaten dira plazetan. Plazetan eta parke naturaletan, bai, zakite, batzutan ere frontoietan tokatzen zaigu, hemen, bakizu Euskal Herrian, guraldiaren abera, ez? Goizean... Aterbian hobeto, bai. Eguzkia dago, eta gero, dago, dana, ekaitz arduan, bueno. Eta zenba jendentzako ematen dek normalia, zenba jende topatzeko gaur aurrian? Herriaren arabera, baina... Osea, ez dek libreak izaten ditu? Osea, beti libreak, ez dago... Ez dago sarrerarik, ez, dena libre, eta doan guztiz, eta bai. Onda. Bueno, hemen txegaude, hemen dazkaudia baratzuak horrituta, gibotako ditugu ganbatxuak, hemen txakoli pixkat, gurina eta piperrautza. Hoi, alde batetik, haue sigortuta azkau. Gero ingo dugu maionesa bat ziratxakin eta baratzuriakin, maionesa alioli bat ziratxak dara emana, eta gero inbiar deuna da montaia, hauek hemen sigortzen aigea, eta bitartean jungoea beste ogitarteko baten bila, lekeitio baino. Bertan dago Kaia Taberna, eta egin due behaien ogitarteko arrakastatxuena. Oazen ikustea. Kaixo Joseba, ni Jasonen naz eta gaur Lekeitioko portura etorri zara. Hemen atzian daukagu Kaia Taberna eta nahi baduzu ezagutu, etorri nigaz barrura. Guk ondala 10 urte, Kaia Taberni hartu genduan, dago Lekeitioko portuan eta orduan da zoragarria, aurrez ondar guztizak ikusten dira. Alde batera behitzen bozu San Nikolas izliabe badao, Eskumatarabe parrokia itzala dago, herriko plazia, dago oso ondoko dekatuta. Enfoka genduan pizkat gozarizak eta emoteko, eta gozarizak egin dugu pizkat landu. Eta, por ejemplo, zumuak eta daukaguz klase asketakuak, ipintzen dugu naranja, aldotasuna esan hori gehitzu, edo limoia, edo zagarra, edo kombinazioa da, bakotxak nahi dabena. Gero, ogizak berezitsuak dira. Gero, daukagu tortillak 6 klasero bai, eta gehien asko gustatzen da jamo gazta. Gozogintza txian eindakua da. Aleintzen gara, pizkat mantentzen kalidadia, nahiz eta batzutan igual bape bere gelditzu, baina, ez dugu nahi gehiagei eskaini, ezin eskua bada, gero hori dana kalidadiaz emotia. Gozogintza aparte itxitza, pintxo arluan daukaguz, nik ez dakit ziur. Ze batzutan asmaten dugu beste bat, baina 20 tipo edo lan, egongo dira. Oin, pintxo berezi bat ingo dugu. Oso gozua da, ze osagaiak arrunta dira, baina, nahi izan dugu, bezkat danari gustatia, eta engogun saltzatxua, pikillo saltzak, mote hotzo pintxuari, bezkat bizitzasuna. Orduan, oso gozua gelditzen da, gero plantxara pasaten dugu, eta guazenia gustatzen diatzuen. Engogun pintxua da pernilla rebosata pikillo saltzarekin. Orduan, hau pintxua lehengoko pausua aurrera eruateko izango zen lehengo saltzatxuaen eta saltza etxeko erabiltzen dugu piper pikillua. Gero, hauneri berakatzak eta gindiatxu batzuk, kaiena batzu sartuko txaguz, eta hemen daukagu olako saltza berezi bape bai. Da olako alioli laktonezaga zein da. Eta honega zengu ja saltzatxua. Rezeta hau pizkate bururatu jaten, ze askanean zagoz gauza berak etzen, eta zeo zer asmatzeko, ikusten eban, jentiari asko gustatzen jakola, sabore pizkate indartzuak edo pikantiak edo zeo zer. Eta guk etzen dugu etxean salmorejo bat, horretaz ja oinarrituta, pentsan eban gauza beraen, baina piperrakin. Beste osagai guztiak, kombinazio bat izen zen, danori gustaten jakun gauzakin. Rebosako arrautziaz daurunaz pernilla,
Itxongo dugu pizkat alde bizetatik ondo pizkat krujientetsu gelditzeko. Zabaltzen dugu ogiak eta ikusten duzuen modura, arrantza pizka bota hotzagu ogiari, pizkat tono hori hartzeko. Ipiniko txagu azpiko aldian saltza hau, pikillo saltza. Honen gainean ipiniko txagu pernilla briziduta. Honen gainean urdai azpikoa. Eta azkanengoko osagaia piper berdia. Eta bakarri faltaten da plantxan sartzea. Da, berotuta askoz begozuo da. Joseba eta konpainia, hemen daukozue gure gaurko proposamena eta nahi dozuenean badakizun duen gauzen. Lekeitioko portuan, Kaia tabernan. Laster arte. Ai, ama, jazone, oidoi, ogitartekoa, Ostras, pulatuzkoa, eta gehiago esan osagai horrekin ezin da ezer txarratea. Oso ondo. Horrela jarraitu, eta gu gurean jarraituko dugu. Mi esker, eta ea lekeitetik pasa eta bertatik pasatzen naizen. Hemen txaskat ogilak tostatzen, da hilaiak tostatu zaizik gehitxo zuen erreportaia ikusten. Guain, eingoitutena da, barrutikan, aber ondo irikitzen dian, bai. Pixka barrutikan sigortuko ditut, eta hemen bitartian, LDR jarri du tapetia, eta kontatu iguzelaka tapetia, automobilia, eta kartak. Eta kartak. Zein berdek, honekin, a ber. Bueno, lehenengo eta behin, ireki. Ireki? Nik, irekiko bai. Barruan kartak daude, beraz hartu. Eta nahastu, lehenengo eta behin nahastu. Epa. Bat beti dantzan. Bai, beti. A ber, venga, listo, Denek atea ditugu, Vale, bagoaz. Piskat. Berriak daude, beraz. Berriak eramateitu beti, lekuetan? Bueno, saiatzen naiz, bai, horrela irrista iteko beto. Irrista ondo iteko. Bai. Zemu zain naiz? Zenbat arte? Ni baino beto egiten duzu. Bai, zera. Bueno, honekin egingo duguna da, bat aukeratu. Orduan, pixka gehiago egingo dugu. Bai. Eta metik hartu karta bat, nahi dezuna. Vale, hau barroak. Karta bat. Apolito. Ikusi aldet? Bai, ikusi. Gogoratu, baita ere. Eta ingo duguna da, nire eskuan jarri. Hau da, bakarrik pixuarekin, pixkaia. Txantxetan nahi ez. Zaila, bueno. Izaiteke bai, gaur ez dugu aurrekin. Bakarrik erditik sartuko dugu. Betik ongi, bai? Eta zer da hemen duguna, beste elementu bat dugu, hemen txelboan, betik ere zatituko dugu. Kenduko jata bat mendikan, eta hola adiongo naukirekin, bale? Bakarrik nahazten ari. Eta hau listo, bale, bota. Orduan, galduko dugu, betik, eta pixkat ere, erditik, moztu, bai? Eta jarri. Orduan, zer da hau? Hau da, auto bat, bai? Hau da auto bat, emetik, bai? Errepidean, aurrera eta atzera egiten duen. Orduan, atzamarrak gainean jarri mesedez, eta ingo duguna da, azaldu zer egiten duen kotxe honek, bai? 3 martxa ditu, bai? Lehenengoa, aurrera egin, pixkanaka, hori lehenengoa aurrera. Gero, atzera, 2. martxa, eta geldi, hori da 3. geldi. Bale, orduan, aurrera. P, stop, no P. Hori, automatikoa da. Ados, automatikoa, bale. Zer egingo dugu? Aurrera, atzera eta... Lehenengo eta behin, engo ditugu... 3 txontxorra. 3 multzo. 3 multzo, ados. Bai, orduan, kotxak zer egingo du? Kotxe etorriko da, eta galdituko da, nahi duen lekuan. Bea! Bai. Baina lehenengo, jarri, berriz ere, eta nahi duzunean pixkanaka aurrera goaz. Ea zer esaten digun gaur kotxeak, ze beraren magoa da. Hor? Hau orduan, ez da? Bale, utzi berriz. Edorki. Bagoaz orduan, hemen zerbait dago orduan. Nire karta horren berdik? Ez dakit kotxek esan barko du, ez da? Orduan, jarriko dugu. Hortik adibidez. Beste 3 txontxorra. Beste 3, bai. Lehen hemen egin du, ez dakit nik. Bagoaz orduan, aurrera. Hor berriz. Bai. Baina pixka gutxi, ez dakit, seguru ez daude? Ja, igual, beste martxa, zepasek... Bi hartuko ditu, zailago jarriko diogutan. Bai. Bai. Jarriko diogu pixkat ere, hortik. Egingo dugu beste 3. Lehen onarte torri dazta. Bai. Asko da, Bai. Zakinik saiatuko gara orain txe... Juntean horrean jo. Venga, bagoaz. Nahi duzunean, bagoaz. Ematik eskorren nuak intziak eda. Listo, onarteaz orain? Ez, hortxe. Orduan? Bai. Zailago jarri beharko diogu, orduan. Eapa, emetik doaz. Ja. Nik aukeratu, kotxeak asmatu behardik, beak, Bale, orduan, ea zer gertatzen dena orain hemen. Bai. Doi zaiteke, hemen egotea, Bai. Bale, mugituko ditugu pixkat. Nahi duzunean, orain, etorri. Eta nire bekabuz? Bai.
Niau, horrean, Hor, badaki hor dagoela, Seki. Bi karta, Uf. Bueno, lehenengo aldiz, esango dugu zure karta lehenengo aldiz. Bai. Ni botengo ja? Bihotzak ituan, seikua. Seikoa. Bai. Bueno, bagoa zeitera, Ea ba, gelditu egin behar da. Bale? Orduan, adibidez. Hau ikusiko du, horri? Entzun? Ea, zer dio. Entzun du? Ez dakit, Ez dakit. Igual bestean? A Saiatuko gara da bestean? Ez dakit. Bueno, egingo duguna da urrengoa. Bai? Jarriko ditugu, adibidez honetan, ea gelditzen baden, bagoaz. Aurrera. Gelditu da? Bai. Bai? Ez da posible. Bai? Ez igual kartak intxokin dulako? Egin. Bestean jarraitzen du? Honen jarraitutek? Orduan hau da, ez da? Dio. Hau diamantezkoa da. Bai. Antzekoa. Zerbait batzekien. Seia bai. Baina bestea kasualidadea seia izata... Ai, ez dakinik, Jakin du? Ea ba, buelta eman eta baita ere kamerari erakutsi. Labanak ino gozio. Ea labanak. Iaizi Kotxeak, Iaizi bihurria, meno zenba zeiko zer dek hemen. Dana zeikoa galdia. Dana zeikoa denak ezberdinak ez. Aila, betxe. Beneztako... Iaizi bihurria. Artista hautzaiz. Me katxiz la mar. Ezin diak esplikatu, nola? Ezin da. Gero kameratzean nahi baizu. Ona, nauze, ona. Bueno, zuk aldatzen jarraituko ja? Bai, hobe, zebestela. Ona, hor utziko jau bazterrian, ona. Bueno, hor utziko jau hemen ezikintzeko, Bai. Katxiz la mar, artista hauta zeate, tio. Txunditu da datze jazu, egia esan, zenbat aldizta, gero, errepikatuta, hola, geratzen hau behira, ber, non, ez dita rapatzen. Zaila da. Zaila da, osu egonak, bitako bat. Bueno. Bitako bat. Zu egona seguro. Ai, ama. Zorionak, gustatu zaitek asko. Bueno, hemen ningoek enadek. Batzu ja botakoek osoikan barroa. Botakoek arrautza osua barroa. Ai, ama. Eta truko hori ditendek adibidezire... Udako txango honetan da? Ez, hau da maia da, eta da magia txikia zaten da urbileko magia. Nik egite dut bizkate handiagoa. Bueno, hemen, baldaki maionesa egiten. Bueno, formula bai, baina gero praktikota... Bale, bota saka hau osua, ospina bota jau txorrota da txiki bat, eta arrautzak egiten baik bihatza bat, bota berdioko olilua bikoitza. Bale. Eta gero, birringailua ementzekatela, itekenaik barruan sartu, eta ez mozteko, ez den moitu behar, bilan euki, bale? Bale. Ego zen kezka hemen itxok, bale? Eta ni, ogitartekoa iteko, inbiar detena da, aurrena, oinarria, dala, gambatxoiekin, katxiz la amar, karta jokoak beti harrapat iteziatekin. Ez dira, harrapatzen ni. Ona. Eta nola, esplikatu jak, nola egin kotxea, nola, nik gatu jateta kotxea. Kotxea magoa da, baita, erak badaki, non dago karta. Nizinik esan txio zein kotxea. Ezi bigurri jai. Bena esan dira zuzen bat? Venga, bota jok, txorrota txiki bat. Bale? Bale, oso ondo. Gatza bota jok, hola, hartu pixkat, hola, paf, hola, desente hartu berdek. Desente. Horako zerbait? Bota, eta bestain beste, hori beste bi aldiz. Venga. Bale, hola xe. Ona, irize gustatzen gehiago. Magia itia, aktore izatia, batekin gatu berko baitzan, zerrekin gatuko itzan, eleder. Bueno, aukera zaila, no? Zaila da. Bai, zerrek hau aita o ama? Ezinen zailaek, no? Hori garbiakak? Ezin da, ez. Vale. Bueno, gustatzen zait, gehiago arlo profesional bezala, gustatuko litzateke komunikazio arloan ibiltzea. Bai, aurkezle bezala, telebistari asko gustatzen zait, eta gero aktore lanak baita ere, eta magoa izatea ere gustatzen zait, niretzat aktore lana dela, esan dizut, niretzat pertsonai egitea da, baita, baina ez dut ikusten nire burua horrela, lan bezala, Ogibide bezala, eta? Niretzat hobia da, horrela hartzen dut. Eta igual hobia ogibide bihurtzeken nian ja igual ez berdin gozatzen, ez da? Claro. Bueno, lana da baita ere magia egitea, eta gudan lana da, baina gustura egiten dut. Orduan... Hau ikusi zu, gambatxoak inditut hor, eta guain ja, zutatik kanpo, gurina botakoek eta krematu ingoitugu. Pixka krematuko ditugu, bale? Horrela, xe, ikusi zu, gurina fundamentuak inbota jola, Lasa egon, gero hartuko ditu bakarrikan, gambatxoak eta baratzuri horiek hogetartian jartzeko. Bale, hau listo, listo,
Eta, ondo aia izo. Eta, bueno, igoatzea laiz, Eleder, ire lehendabiziko trukua zein izan nuen. Lehenengo trukoa suposatzen dut, hasi nintzela kartekin, beraz kartekin izan zen, eta izan zen interneteko simple batekin edo. Baina, bueno, Eta zen egin zen nion? Lagunei. Lagunei. Ilusioarekin hartu eta, venga, bagoaz, ezakite, pixkate harritzera jendea. Ezakite harritu bat ziren ebez, baina, bueno. Ondo atea guan, horrek ikustituk arrakastak ja ondo ziaztikela, eta ezatikela, baleko nago, ze? Ezta? Lehenengo jokoak baita ere, akatsak dute, Ze hori askotan uste dugu, magoak ez ditugula izaten hori, akatsak. Baina baditugu askotan, baita ere... Boti gabe, gauzu galdian bezala, askotan moste zaigu, erretzen zaigu, gauza gertatzen zaizkiu. Aztu zaigu siratxa botatzia. Esan dugu ali bat ingo deura, maionesa siratxa duna, maionesa bote dugu, baina siratxa ez. Orduan, bota barroa, eta berrio birrindu, bale? Eta ikusi ezue, hemen, osai guztian listo azkao, betu gamba beresi hauek. Zei txura dakaen. Bale, izango gala, plateran oinarria. Dakau hemen, kurruskaria, dakau tomatia, gazta, eta baitare, aguakatia. Siratxa inbiar dugu prestatu, aurrena horrekin hasiko gea, eta gero osagai guztia, txirrik itxarraka gainean jartzen. Hemen inbiar detena da gazta honire bai, ur pixkatatea zailo, eta kendu ingo jot pixkat. Bale, atako jotena da mendikan, hain xamurra da hau. Hain xamurra eta goxua da, burrata. Jate aldezu burrata. Burrata? Ez? Ez. Ba, etzia gazta salia. Bueno, bai, baina gazta idia zabaldena. Idia zabala eta tradizionalaiz, no? Tradizionalaiz. Bale, honei maio brrrn bat, eta listo zekau. Gora eta bere jo, guen ez da imoztuko, lasai eman. Gora eta bere. Kenduko jo, hau kenduko ziot, bale, hau honea, hau ere, listo honea. Bale, eta bagoaz montaia egitea. Ze itxura ikustek hemen gainean dauden osagaiakin. Polita. Ogitarteko berezi jeingo jago, Bai. Bale, berdizki haunaek, hemen, goiarak eta ontzillak. Bagoaz montaian bila, beitu, aurrena, siratxadun maionesa, arrotu gabe honekin, Pixka bai, baina pasatu gabe. Pestialdian, bai. Ona, pikante salia altzea. Bai, pixka bai. Bai. Pixka bai, bale, ba. Ordu nahi bai pixka eta arrotu. Maionesakin kontu zibiliara, ez da gehiagin janbiar. Bale. Bueno, eta Eleder, ze gustatuko izun zuri komunikazio munduan, zertan aritzia lanian? Bueno, nik, kazetaritza ikasi dut, eta gustatzen zait, kamera aurrean bereziki, gauzak aurkeztea, programa txikiak ere sare sozialetan egin ditut, eta, euskararekin ere lotura zuzena duten programa txikiak propioak, ez? Eta, hemendik aurrera, ikasten jarraituko dut. Kazetaritzarekin masterra egitera noa, kazetaritzari buruz, kazetaritza telebistan egiteko, egin izateko, eta aurkezle telebistako masterra egitera, Madrilera. Nun itendik, Madrilen, Bai, Madrilen egingo dut, urren urtean. Zenbat denborako kasturtia deko hori? Hasiko naiz gutxi barru, urrengo hilabetean, urrian, eta amaitu, suposatzen dute kainean, edo maiatza maieran gutxi barru. Urte beteko aldeko du masterra, ez da? Hortik aurrera, erreporterismoa, ez dakit zerbait orkestu, programaren bat ez dakit kolaboratzaile bezala, eta egunen batean ez orkestu bezala. Ze ona. Bai. Hori da intentzioa pixka. Arrakastakak, mentza tabla bazkak eta txukun ibiltzeaiz eta magia bidia malibado, ezin jobe. Bueno, hemen ikusi zuen ze itxura hartzen nahi da, ni txok hemen, eharra gogoa zekatena honi oska ehar bat emateko, Sekula jandan dedekik adibidez itxaskik inindako gitartekoa, Loster Rolls, ez tekin nola deitzeken hori histori hori, Ez dute... Ez tekin joiz jaki, gole egiten duena sola joakin bogabantiakin da. Ez, hori oso amerikarrak eta gazte izen ziok bat, eundokua. Bueno, hemen txe, gaur ingo duna da, gambana, egia zan, hau egongoek, ezin hobia. Hemen kurruskari pixkatekin, guain falta zaiguna da bertan botatzia, wakamia eta gazta, eharra indi gaurkoan. Ona, hau honea, guain botako deuna da wakame pixkat, egia zan, haure, venga, segi barroa. Haunen nahi aina, potasio eta kalzio esan dudakala, hori ez daigo faltako gaurkoan. Venga, barroa.
Bueno, eta geho, egunokotasunean, ze gustatzen egitea, etxegiat, oporrak no, ondartzaldea juteaiz, surfaiten dek, mendilean, eskalatu, bizikleta, zer emate jok? Bueno, gustatzen gehiago, etxean aritza beti nire mobidekin. Bai, friki utza aiz, Bai, friki bai. Gainan irailean hasi naiz beste proiektu batekin. Bai. Eta bueno, beste podcasta da intxe. Podcasta dakak, nola izenaik? Lagunok. Lagunok? Bai. Vale. Eta estrenatu berri dugu, ez dakit, eta bueno. Ea, hor goaz. Oso azte, earki. Bai, ondartza zalea gehiago naiz, Bai, oie, esan benian lana utzi zakitia pixkat, ez dana lana, pixka joi pixkat intzake bai, Bai. Bueno, hemen txe, a ber, hau nola izte jaun, hola xeingo ju. Jak. Ni usteat hola xe utziko jaula. Bat, earra, eta bi, earra gua. Earra indi gaurkoan, diaz. Vale, agonea, eta beste hau, bestaldea. Venga, gazta eruitzen hasikoa, baina gaur egun hasikoa eta gu jarren hasiko gara. Eskerrik asko tortzea atikan. Nola izena egire ikuskizunak? Eleder Magoren ikuskizuna. Aber jute esaten ikustea, ondo pakasako zuela, garbi dago, eta gaina txonditutatuko zate, magian batekin. Bueno, horrela jarraitu, eta hemen jarraitu dugu, koxinatzen. Agur laguna.